Eguerdion Euskal Herria, eta ongitorri txorienera, gure etxera, zuen etxera. Gaur, asteazkena dugu, eta asteazkenetan badakizue, errezeta klasikoak, eta nik, liburu honetatik hartu dut gaurkoa, Juan José Lapitzen, La cocina moderna en Euskadi, edición bilingüe. Hau da, euskeraz, bai, daude, hemen, erderaz, pencas de acelga rellenas, eta euskeraz, zerbazain beteak. Gaur egun, zerba horri mami beteak deitzen dizkiogu, eta, bueno, errezeta hau gainera zien, lau bost jatetxetako errezeta zien, Arzak, Guria, Dos Hermanas, eta gaina paniel fleurikoa baita, eta uste dut hemengo errezeta bat ekarri nuela, eta gaurkoa Gasteizeko Dos Hermanas jatetxeko errezeta da. Hemen, zerba horri mamiak, behi baino gehiagotan ditugu beteak, baina era hontan sekula ez ditut egin, ez da ezagutu ere ez. Orduan, ningo duguna da, zerba horri mamiak garbitu, egozin goitu, eta ero bexamel batekin betetzen ditu. Eta ero bestera, irinetik pasa, arrautzatik, frigitu beste gainerakoa berdina da, baina bexamelarekin betetzearena ezberdina iruditu zait, eta gaur ekarri zu. Gaur lehenengo zemen, lehenengo aldia. Bai, ez dakit telebistan beste inoizin dute, baina nik ekarri dizu. Oso ondo. Baina, zigar, nik gaur ekarri dutena izango da sufle bat. Arriesgatu behar zara suflea egiten? Arriesgatu egingo naiz, eta ez pentsa postre bat izango da. Igual, bururatzen zaizue postre bat, suflea, normalean edo askotan, txokolatezkoa izaten dalako eta horrela, nahi ikusten diazu, eta nik igual postreango, gaurkoan ez. Gaurkoan klasiko bat, tradizional bat, eta izango da, gaztaren sufle bat. Hori da klasikoena da, Klasiko bat, Frantziako kozinan eta horrela pillo bat egiten dana, eta osagaiak oso sinpleak, oso errexak, bexamel bat egingo dugu, gaztan nahastuko diogu, gero laberatu egingo dugu, eta oso errexa egiten dana. Ikusiko dugu, altxatzen da, zer moduz ateratzen da, baina hori momentuan ikusiko dugu, ze momentuan egiten dan zerbait da, eta hori ikusteko itxaron egin beharko duzu, zelen da bizi lehenengo errezeta. Bai, eta hori esan dakoa, zerba horri mami beteak izango dira, eta horrela joango dira. Zerba horri mamiei ostoak kendu eta gero ur berotan irakiten egozin goitu 12 minutuz. Atera, lehortu eta tamaina berdineko atala eta most. Bestaldetik bexamel bat egingo dugu, horri urdai azpiko egozi txikitua gehituko diogu, gatz eta piper beltz puntuan jarri eta gorde egingo dugu. Zerba horri mamiak bexamelarekin bete, gainean beste zerba horri mami bat jarri, irinetik arrautzatik pasa eta frigitu egingo ditu. Olio berdinean, kipula txikituta erregozi, saldarekin busti eta jarraian ordu erdiz irakiten utzi ondoren birrindu eta zerba horri mamiak barruan sartu eta zerbitzatu ingo du. Beraz, hemen ura irakiten daukat, beraiek jartzen dutena hor, eta nik hor aldatu egiten dut, bakizu nik liena izela gaina, zerbait nik limoia ez diez sekula bota. Beraiek jartzen dute, lapiko bat urez bete, limoi baten zukua eta limoi atalak bertan sartu, eta zerba horri mamiak garbitu ondoren, bertan sartzea egozten. Nik limoiena ez dut erabiltzen inoz, eta ura irakiten jartzen dut beti, eta horre egozten ditut. Eta berdea, errezeta honetan ez dut zertako erabiltzen. Nik egin izan duana, etxian egin izan ditudanean, da honekin saltza bera egin. Hau da, kipula gehi zerbain ostoak hartzen ditut, eta horrekin saltza egin du. Bestela, txikituta, egozita, jartzen baituzu holan inel dituzu bolatxo batzuk, irinetik eta arrautzatik pasa, eta holan bolatxo kroketa moduko batzuk janal dituzue, ero, zegatik ez, horrela daudela, xerratan moztu, baratxuri eta urdaiazpiko pixkatekin salteatuta ere, zoragarri daude. Orduan, aukera badaude, nik gaur zertako ez ditut erabiliko, eta esan dago, bakarrik erabiliko ditut, zerban horri mamiak, hau da, beraien zurtoia, eta gero hemen nik gustatzen zait, aria kentzeko, hemendik tira egiten baduzue, uste duzue, ari hauek, gero, ez ditugu barrura sartuko, eta, fina guidatuko zaizkigu, errez kentzen dira, erotu gabe, kentuko dizkigu gainekoak horrela, kendu, eta egiten da, hemen labana pixka sartu, tira, eta ateratzen direnak, kanpora begoz. Zerbak azkenen urtean guztian zehar, edo, udaberri, udazken aldea egia da kontsumitzeko aproposagoak direla, baina landatzeko garaian horrela, urteko, hilabete askotan landatu dezaken. Urte guztian zehar egoten dira, nik gurean urte guztian izaten txoamak zerbak. Eta hemen, kuriosidade bezala, nik nahi dut gauza bat esan, ze ostoek, zerben ostoek, badaukate konposatuan, osalatuak izena duten, hau da, konposatu natural batzuk, eta hauek toksikoak dira. Habe? Beraz,
ez larritu, ez pentsa, ez larritu, zergatik. Ze egosi ezkero, osto hauek egosi ezkero, salatu hauek asko murrizten dira. Eta izan daitezke kaltegarriak, kantidade handian jan ezkero. Hau da, igual gordinik jate balen baduzue ostoa kantidade handietan, hor igual bai izan lehikela kaltegarria, baino bestela, ez zigorrek esan digun bezalaxe, igual, salda bat egiteko, edo kozinatzen dugunean, egosten dugunean osto hori, salatu hauek murriztu egiten dira eta ez dago inongo arazorik kontsumitzeko noski. Aitzaki eman diezu nidakidan bati, gehiago ez jateko gehiago. Egia da, bada Maitalea, zerba horri mamiei beteak jan eta prestatzen ditu, baina bere teoria da, gaur esan diko gaina, berzio berri bat probatu behar duela. Kanpoan urdaiazpikoa, zerba horri mamia erdian pixka bat, gehiegi ez, izena mantentzeko batez ere, eta ero urdaiazpikoa berriro. Gazta pixkat ere sartu bat zaiola, eta probatu behar du, haber zer, ez dakit, auskalo, agian ondo atatzen den berzioa da. Seguru nago, ondo aderako dela, seguru. Baina esan bezala, zerbak egia da oso onuragarriak direla, oso nutrizio ikuspuntutik oso aberatsak dira, ur asko daukate, hidratatu egiten dute, eta aldiz, noski kaloria gutxiko elikagai bat da, beraz, pixua galtzeko eta horrela, egia da, ondo datorrela gure dietan, eta vitamina aldetik, mineral aldetik, barazki oso osasungarria eta osasuntxua. Beraz, ez larritu lehen esan dizuedanagatik, beraz, zuen dietan egon beharen zer normalen bada. kozinatuta jaten ditugu. Nik ez dut ezautzen, egongo da jende inoiz bateon batek, agian entzaladari botako izkio bero rostoak, baina beti ero salteatuta, ero egosita, ero kozinatuta jaten ditugula, ez? Gure etxean zerbak patatakin ere jaten ditugu, eta nik ititu dana hartu osorik txikitu ostota eta zerba horri mamia biak, eta ero porru patata batzuk ingoan ituen bezala, berdin, ero olio erre bat gainetik bota, eta fenomeno geratzen da. Nik plater horren osasuntxu honi orain bexamel bat sartuko dira barruan, kalori batzu sartzeko. Orduan hemendik alde batetik esnea berotzen jarriko dut, eta beste alde batetik hemen jarriko dana gurina urtzen, irina botako diot, ondo nahasi, eta esne beroarekin bexamel bat. Gaina, hori bai, lodia nahi dut, bexamel lodia zein gero botako diodan urdaiazpiko egozia txiki moztuta. Gaur zerbak erabili behar ditugunez, buratu ez. Esango ditut, aholku batzuk nola kontserbatu gure barazkia. Ze normalian, egia da, gure etxeetan eta horrela, txarto jartzen diren elikagaiak normalean izaten direla, edo barazkiak eta frutxak. Hau da, naturalak direna, freskoak direnak, eta denbora gutxian, txarto jarri daitezkenak, ze normalean againa eta horrela, ia da. Azpizun batek zure etxean ez du irauten denborazko, hori gertatzen da. Ezkeren, aragia, arraina erosten badugu, normalean kantidade justu erosten dugu, badakigu noiz jango dugun, eta normalian txarto jartzen diren gauzak, eta ez nik esaten, hau irakurri net, izaten dira barazkiak eta frutxak. Horregatik nator ni ona, pixka bat, nola kontserbatu behar diren esateko. Ozgailuan sartu behar, ez diazu nisten? Baina niri gertatzen zaidalako etxean, ozgailu irekitzen dut, eta beraldean, kajoitxuan daude, zerbak eta zenarioan niri holan behira, eta aurrez aurre azpizuna. Eta gaina azpizunak esaten da, opa, zigortxo, zemo, majo. Eta orduan, nahi gabe eskua peragan juten zaizu. Eta behan geratzen dira besteak, beste egun bat egiago. Oso ondo, azpizunak eta arrainak, esango ditut, ozgailu batean nola gorde behar diran, bale? Beko aldean gorde behar dira, aragia alde batetikan, eta arraina bestetik. Zergatik, ze temperatura gutxiena hortxe ematen du, bale? Beraz, arraina badakizue, normalian gorde behar dira 2 graduetan arrainak, bale? Eta aragia ere 2-3 gradutan. Ozgailua normalian 4 gradutara egoten da, eta gero goran ja sartu ditazkegu beste barazkiak eta horrelakoak. Gomendatzen da ere, frutxak eta horrela kontserbatzerako garaian, ez jartzea bata bestearen ondoan. Zergatik, ze badakizue, denbora pasatzen danen eta horrela, adibidez, sagarrak eta horrela, etanola askatzen dute, edo zein platanok eta horrela, eta etanola askatzen danen usteltzen joaten da, eta zer gertatzen da beste osagai bat ondoan balin badago, ondokoa ere usteltzeko aukera hori
handitu egiten dala, ezta? Orduan hor gertatzen dana da, kombinazioa gertatzen da, eta danak batera usteltzen dira, bera, horrexegatikan hoberena izaten da, bakoitza alde batetikan kontserbatzea, ezta? Pertsonekin ere esaten da, sagar ustela, ez da, igual badago pertsona bat, igual oso negatiboa balin bada, oso txarra eta horrela, eta igual taldea ere kontsumitu dezakela, hortikan dator, egia da, fruitu bat edo horrela, usteltzen balin badi joa, ondokoak ere etanol hori xurgatu egiten dute eta azkarrago ondatzen direla. Zagarra badauka propietate hori dela, heltzekoa bere ondoan dauden gainerako barazki eta frutak, eta hor, oitxura hona hartu behar dana da beti, beste, armintzak esan duena pixka eta arraia eta haragia behan, baina gordinak. Gauza gordinak beti behan segati. Goian baldin badako beste zerbait. Eta erorin zaigu pixka bat, erortzen bada gordini daun zerbaiten kontra, gero kozinatu behar dugu, bero bat pasa behar du horrek. Zuk ordea, izaten baduzu behan, eta kozinatutako zerbait goian utzi behar dira. Zuk kozinatutakoa behan badin badako zuk, eta goitik erori zaio zerbait, zuk hori gero berotu ingo duzu bakarrik, ez duzu kozinatuko orduan goitik zerbaitekin zikindu badaera, ez duzu pasterizatuko kontaminazioa. Orduan beti garrantzitsua gordinak behan, kozinatutako guztia goian, eta banaketa hori egotea, erortzen bada, zepekoa badakiku baiero bai kozinatu inbar dugula. Hori kokok esango zuen, hori barrio sesamon kokok asaltzen zuen. Zei da esaten eta horrela, jatetxeetan eta horrela, bai eramaten ditugula gauzak asko zorrotzagoak eta horrela, etxean zerbait txarra jaten balma dezu, zure arazoa izan da, eta zuk zerbait gaizki egin dezulako. Baina jatetxeetan zuk pentsatu, igual, 100 pertsonari ematen balma dezu jatez, eta zerbait gaizki eginagatik... Gaixotzen zaizu norbait, edo okerrago gertatu daitekela, beraz, kontu handi zibili behar da, temperaturak oso garrantzitsuak dira, kontaminazio gurutzatua deitzen diogun hori, ez da, arraina eta haragia batera ez inoiz egotia, eta gauza gordinak eta egosiak ez ikutziak, gauza horiek oso garrantzitsuak dira, guri eskolan beti erakutsi, unibertsitatean jutu ginean beti erakutsi ziguten zerbait izan zen, eta beldurra sartzen ziguten horrekin, esaten, gauzak eta oso ondo dago, bai. Bueno, nik hemen ikusi duzue, esnea beroa zegoenean, hemen gurinarekin irina pixka bat landu dut, batzuk esaten dute hor, 3-4 minutu gomer dala, zaporea, irinaren zapore gordina kentzeko, baina gero hor eukiten baduzuen nik hemen 4-5 minutuz egosten izango danez, berdin da, zapore hori berdin genduko zaiona. Urdaiazpiko egozia, eta gaina errezetan, bitxia iruditu zitzaidan, zenik beti normalean inizatu indidudanean zerba horri mamiak urdaiazpikoarekin bete ditut, eta gaztarekin. Gaina gogoratzen naiz, guk erabiltzen gendula, gazta, garai batean, saltzen zuten gazta xarra hoieneko radioaktiboa zienak, hoiek ere baitzen genituen. Txedar gaztak? Ez. Baina ez gaina gozoak edatzen ziren, baina horrek ez dakik gaztatik zerbait zeukan, Orduan, horrek ere baitzen genituen, eta hori izan, errezeta egia zen, horrekin da esaten zen, baina hemen, holako beste gazta hon bat, ez, hauekin geratu dira, hauek urtzen dira hauekien, da, egia da oso ondo urtzen zirela, zaporea berezia. Kalimotxoa bezala xo orduan ardoa, txarra erabili Ez, urteko ardoa. Urteko ardoa, kalimotxoan. Ez txarra, ardo txarra kalimotxoa egiteko, ez, urteko egiten. Txarra ez errez, sekula. Hemen, bexamela inda, urdaiazpiko egozia behartara, barrura, bakit pila badala, ni errezetan hau jarraitzen hemen, 100%. Eta nahi dugu zerbait lodia, ze hau ez dugu utziko ostutzen da gero, ez, egozi egita daudenean, aterako ditugu, tamaina berdina moztuko ditugu, eta gero lehortu, eta beteko dugu honekin, eta hemen zer botako diogu? 3-4 arrautzak gorringo. Behin, zua itzali ingo dut, eta bexamel hau krematxu zer utziko du, 4 arrautzak gorringo botako izkibunak hemen. Horre beti, zutatik kanpo, eta orduan nahaztu behar dugu fuerte, ez kozinatzeko, ez mozteko gure arrautzak gorringo. Nik hemen gomendiotxo bat bezalaxe, ez zigorrek bezala ez egin kantitate hau bexamela eta urdaiazpikoa egiten duzen, egin gehiago. Eta gero bolatxoak atera. Eta gero hori da. Erabili erdia kroketa batzuk egiteko, eta gero beste erdiaz zerba hauek betetzeko, baino. Ben kozinatzen zaretela, egin kantitate handiua, eta aprobetxatu kroketa batzuk egiteko, ze hoi badakizue beti
eharki joaztela, gaina izozkailuan badakizue oso ondo kontserbatzen direla, eta bintzat hortxe dituzun. Hori bai. Ni jendei laguntzearren, Izozgailuan sartu baino lehenago, hartu, izozgailuan izoztu bandeja batean ondo zabalduta denak banatuta. Ze bestela, jendea sartzen ditu taper batean, nik ezautu dalako hori etxean, taper batean txukun jarrita izozgailura sartu, eta gero lako adreilu antzeko bloke bat ateratzen zaizu, eta ez da asketzei. Izoztu bakarrik, gero, izoztutan golpe batzuk eman, pla, askatu, eta sartu poltzetan, eta gero izozgailura berriro. Ja, horrek ematen dit, urrengo gaiara, nahi nizun komentatu, galdera bat. Ze pentsatzen dezuzuk, taperra, behin prestatzen dezunen zerbait eta horrela, kozinatzen dezunean, eta taperrera sartzen dezunean, noski, taperan bero dago, ozgailuan sartu, bai, ez... Nik beti bai. Nik ikasi nuen, eta holako enpresa batean lan nuen, ostu inbar da, lehen ostu inbar da. Eta oskailuantzako ez da ona. Hori da. Oskailuan lanik gehiago inbar du. Baina, alden azkarren saiatu behar gara otzitzen guk oskailuan sartu duen hori. Neguan aurrena balkoian, tapagabe eta ero oskailura. Bai, beraz hori egin behar da, ez? Azkenen pasteurizatu edo noiz behiten zumali badezu, pasteurizatu da hori, produktu horrek da azken, bakteria guzti horiek egiten dana da murriztu. Ze esan nahi du pasteurizatu? Ba hori, temperatura altuan denbora deixente egondanean, eta gero temperatura baxura jetxidanean azkar. Horrekin egiten dana da, bakteria pilo bat murriztu. Beraz, horrexegatikan, behin kozinatu ondoren, ja egosita dagoenean zerbait, eta taperrean sartzen dugunean, ba hori, saiatu behar gera ahalik eta azkerren hotgailura sartzen. Alde txarra zein da, ba hori, azkenean hotgailuan sartzen dezunean, hotgailuko temperaturak igo egin daiteke, eta normalean igo egiten da, eta egia da hotgailuak indar gehiago behar dula, eta izorratu egin daitekeela, eta denbora gutxio irango dizulea hotgailu horrek, eta gainera, ondoan dauden elikagaiak eta horrela, temperatura horrekin, baina bueno, ez da hainbeste. Nik egiten dutena da, normalian, kozinatzen detenan pixka bat, igual taperrean sartzen duzu, pixka bat utzi peltzen, denbora gutxian, eta gero ja hortikan ja bai zuzenean hotgailura, baina hori, ahalik eta azkarren hotgailura sartu behar da. Hor jende askok soberan afaltzeko orduan oso tipikoa da, ez? Soberan geratu zaigu zerbait, eta hartu, kanpoan usten dute, eta gau guztia. Eta orduan hor, heltzen da temperatura bat, hor, 30 eta 50 gradu bitartean, 20 eta 50 gradu bitartean, hor dauden somorrotxo guztiak oso gustora daude. Hori da. Eta hor gertatzen dena da, biderkatu dira. Eta denbora pasatzen dijoan enean, dijoazte biderkatzen, eta azken, bakteria guk beti jaten ditugu, Osea, elikagai guztitan daude bakteriak eta horrela, baino hori. Baina ez da berdia, jate, 10.000 ero 100.000. Hori da, gertatzen dana. Eta zuk pasteurizatzen dezunean zerbait, egiten dezuna da, bakteria horiek murriztu. Bai. Eta inber dana, guk, holako enpresa handitan, holako pasillo handi batzuk, ventiladore handi batzuekin, eta batzuk nitrogenoarekin baita, horretzen dituzte, eta lortu behar dana da, 98tik 4 gradutara aldan denbora laburrenean pasatzea. Baina ez da pasatu behar zer. Hori da. Bueno, Albin, nik hemen bexamela indaukat, gatz puntuan eta piperbeltz puntuan jarri dut, intxaur muskatu ere bota diot, intxaur muskatu salea naiz, botatzen diot, eta hemen etxean eukiteko horrela intxaur pila bat irauten du, bota diot, eta oin, sua itzali, eta arrautza gorringoak. Hau erabiltzen zen, arrozesne bat egiten badiozu hau ere, behin inda dagoenean, sua itzali. Eta lau arrautza gorringo sartu. Eta fuerte nazi, honek ematen dion koipe krematxu hori zoragarria da. Tengo galdetu ziaten zein da zuretzako saltxarik oberena eta pentsatzen eta niretzako gorringoa. Saltxa naturala ez da emulsio natural bat, baina gorringoa saltxa bezalaxe, balioko luke ez da, eta danai, ondo datorkio, kasko honetan gure bexamelari, baina egia da, ematen diola kolorea, ematen dio zaporea, ematen dio biztasuna, tekstura, eta ia danak irabazten du gorringoarekin. Bai, jakiteko inda dagoen nola da? Labana sartu? Errez sartzen bada inda, hola, nahitzen baduzu lan pixkat, eta bestela beti funtzionatzen duen truko bat, atera, moztu,
mingaina erre pixkatxo batian. Egun gara dutan, onda. Ah. Egun gara dutan ez da erratzen, nik. Egu ja, errata daukagu. Egu errata daukagu. Eta listo. Hauei, beste 5 minutu txiko die, pixkat falta zaie. Orduan, bitxartean utziko dut pixkat epeltzen gure bexamela. Eta hain da euskagunean, ingo duana da, lehortu, aterengo ditut. Ostu, lehortu, eta ero tamaina berdina moztu, bexamela honekin betetzen jungo gara, eta ero ikusiko zuen nola da joan, nola di joan plateraren gainerako. Bueno, hemen harrapatzen gaituzue, gure zerba horri mamiak betetzen, ikusten da, ez, bexamela nahiko lodia atera dela, orduan, horrelako geruza bat jarriko diogu, bexamelana, gero, tamaina berdina moztu ditut, Zer? Sandwich bat bezala, horrela, jak, pasako ditu, beste plater batetara, eta ere izango da hauek, irinetik arrautzatik pasatu, frigitu, eta oli hortan bertan, bestela hor, zango zuen, zeiten dute, kipula guzti horieko. Bueno, kipula horiek dira saltza egiteko. Nik lehenago jarriko nituzke erregozten, baina, ez zikintzatik beste zer, garai batean olako gauza egite zituzten. Orduan, olio pixkat kenduko diogu, eta hor jarriko du saltza egiten, eta noski, izango du sustantzi pixkat oli horrek, ez? Saltza bertan diteko. Hor, 4-5 tipula, baina zuek, badakit baserria duzuela, landatzeko azarete, asko? Egu kipulak, aurten, 200 hartu genituen, 200, zer da? 200 ez, 200. 200? 200, bi berreun. 100, horrek, kipulak, karakolak, olako gauzak 100 erosten dira, nik bizi guztia holan entzun dut, eta 100 ez dakit, esan holan eskatzen da. 100a, baina gutxi gora bera holan eskatzen da. Zeba berritxuzo? 100 aurten egon da 450 zegoen, guk kipula morea sartzen du bertakoa. Eta, gure txen... 100 kolorau. 5.000. Eta gutxi gora bera, zenbat dira, zenbat kilo jakitearren? Zenbatea eta... Ze boltsa izaten dira edo? Ez guk erosten duguna da, hori, landarea, horako makiltxoa dala bakarrik, tipulina izango esan modu. Tipulina gero hori hartzen dozu, zulo haiten dozu, landatzen dozu, eta hortik gero tipula jaso, eta lehortzen utzi. Baina, saltzen dituzte bai frutaren detan, erosi daitezke ere, ez da? Baina, zuek, terrenoa daukanak eta aukera neukinda gila da, esan dakoa, guk, atarako ditu, kipula pila bat, 9 euro ordainduta. Zenbat... €9 ordainduta, baina ordu asko sartuta, ez da? Bueno, hainbeste lanik, kipulak ez doko lan handirik. Landatu eta... Bai, eta jaso eta lehortu, gero, txortatan da batu, zintzilikatu, aman esanak egiten ditut, eta gure kipula bertakoa. Hor bai ez dagoela iruzurrik. Ze ia da supermerkatutan eta horrela, iruzur asko ikusten ditugu, Eta hemen legedi bat atera da, trufaren kasuan, ze ia da, batzutan eta horrela irikurtzen dugu, ez dakit adibide, edo zer gauza, olioa trufarekin, eta horrela. Eta orain, lege bat berria atera da, non gauza horiek hobeto kontrolatu nahi dituzte. Ze egia da, jartzen zuela, igual, trufa zuela, eta berez, ez zeuken trufarik, baizik eta lurruna eramaten zuen. Trufaren, hori da, boilurraren lurruna eramaten zuen, eta zaporea igual, boilurraren azan, baino berez ez zuen eramaten. Eta, orduan, legedi honen bitartez, bai, izan egin behar du. Izan egin behar du. Eta ez balin badauke, jarri egin behar du. Boilur lurrina dauka edo boilur usainarekin edo horrela, baina ezin du jarri boilurrarekin. Hau da, patata frigitua, boltsako patata frigituak boilurrarekin jartzen duenean, hemendik aurrera ez balin badarama boilurra eta lurrina bakarrik balin badauka, ipini egin behar du. Lurrina bakarrik daramala. Zenbat daude horrelakoak, armintze, honeko piltxoak. Arroz, hartozko piltxoi esaltzen dituztenak, eta hor paketea hartzen duzu, eta urdaiazpiko, eta jartzen du urdaiazpiko zaporea. Baina zuko olako urdaiazpiko xerra bat ikusten duzu. Eta gaina xerra jartzen dizu. Xerra, poli-poli ba, gaina holan koipea bitxartean daukala, esatezula, hori,
Eta bai, urdaiazpiko zaporea badokate. Garrantzitsua hori, hemendik aurrera behintzat jarri egin behar du edo zaporearekin edo baino ezin duzu jarri urdaiazpikoarekin. Ez balin badarama urdaiazpikoa. Ondo iruditzen zen. Hori bat. Eta gero gainera bestean, zan ere boilurra edo balin badarama jarri behar dezu euneko zenbat. Igual jartzen duzu boilurrarekin eta igual dauke euneko 0,0 bat edo. Ez daukala ia. Orduan, jarri egin behar da euneko portzentaia ere argi egon behar du. Behintzat, jendiak edo jakin dezan, erostea zoaz eta iruzur asko dago ratzian eta, bueno, hoi ondo dago. Geroz eta argiko izatea eta erostera zoazenean behintzat jakin dezazun zer dagoen horren atzian. Ni hor beti iruditu izan zait, Txilen egiten zuten sistema, egiten dutena gustatzea. Hartu, eta Txilen zerbaitek azukre asko, koipe asko, gantz asko, edo zerbait gehigarria baldin bauzka, dauka denak etiketa beltz bat itxatzita. Pam! Hau da tabakoarena moduan. Badakizu txarra dala, zerbait gehigarriek kaltegarria euskala. Hartzea zure esku dao. Eta horreko pegatina beltz bat daukate denak, gehiagizko gatza daukatenak, gehiagizko azukrea dana daukatenak, pegatina beltz bat dauka. Zuk gero hartze dituzu, ero ez. Baina zure aukera uste dute. Hori gobernuak usten dute erabekizuela, ez da? Ez dakitzen bat, euneko zenbateko portzentaia baino gehiago balin badauka, azukrea adibidez, euneko, ez dakitzen bat dan eunekoa, baino euneko hori, baino gehiago balin badauka, ipini egin behar du. Azukre asko edo darama. Etiketan edo pegatina batian edo delakoa. Eta gatzarekin edo koipearekin edo berdina. Euneko hori baino gehiago balin badauka, hortxe ipintzen dut, bai, arrazoi. Eta hemengoa da oso bisuala. Horren zuk ikustu duzu zerbait, ikuste jute zan paletatik begira, eta derrepente badaude batzuk, horako pegatina beltz bat daukatena. Horren zuk hori gero libre zara, hartzeko ero ez, baina jakin dezazun, bueno, zerbait, zure osasunantzako onuragarria zen zerbait asko daukala. Bueno, niri lagunak utzi da zue hauek horrela irinetik pasa, arrautzatik frigitzen, gero eta ditut horre sukaldeko papel gainera, eta ero olioak kenduko diot hemen gehiagizkoa, eta ingo dudana, kipula hauek, atzo esan izuena brunua zeran, zegero ez ditu txikituko, txiki moztu, hor bertan erregoziko ditut, salda pixkatekin busti, eta horri indako saltzan sartuko ditut, nire zerba horri mami bete hauek. Lagunok, bueltan gara, dagoeneko prast daukagu, gure gaurko lehen errezeta, eta, bueno, lehen esan dizudana, inditudana da frigitu. Olioak kendu indiot, hor gehiagizko olioa geneukana, eta hor bertan kipulak erregozi inditut. Goxo, gaz pixka batekin, eta inda zeudenean, irin koiarrakadatxo gaz pixka bat, bota dio, kutxora era, ondo nazi, saldarekin busti, eta gero, ordu laurden irakiten utzi dut hor. Gure zerba horri mamiak berta sartu, beste 50 minutuz irakiten izan ondoren, prest daude, ate joka, gaur ere erreko garela? Baita ere. Seguro. Baita ere, baina, bueno, a ver, klasiko handia. Eta esan dako hemen, bueno, errezetan bertan esartzen du, ez birrindu, nik saltzau birrindu ingo nuke, beti. Ni oso saltza birrintzailea naiz, eta gustatzen zei gainera gero iragaztea, birrindu eta iragazi. Baina dos hermanas jatetxean, esaten bazuten, ezetz, horrela zerbitzatzen ditugu, gure zerba horri mami beteak. A ber, bueno, Agnitz, hau, orai bai. Iskina batera, eramango dut, zu disimulatu bitxat, denbora egin, eta itzeiten ari ginen. Tipula hortxe kozinatzen zigoan bitartian, nik hemen denbora izan dediaia liburu bat irakurtzeko eta dena. Bueno, errezeta, a ber, sukaldeak hori dauke, suflea dauka. A ber, ez benetan, badakizuek gaur egun, jute mazara frantziara, eta horre, bueno, lehen dakariak eta juten direnean, oraindik, suflea zerbitzatzen da, holako janari berezietan. Suflea da, badauka bere prozedura nola jan, nola zerbitzatu, oza, da? Bere teknika dauke, Eta ondo ateratza zaila da. Oso zaila. Behin inde gutxorien. Eta zeitun geizten da. Zerbak asko irabazten duela, Bexamelarekin. Bexamelana puntako saltxarekin.
bere ikutua dauke. Janda gero, ni etortzezeko ora, bilarrua, bexamelakin bilduta daude, ez da, paparra urdai aspiko ero. Horren itxura dauka. Asko irazten ditu. Bai. Ono. Sona. Badakizu zerekin, Joan, oso ondo? Oda. Gazta suflearekin. Bai? Gazta suflearekin. Ozen probatzero ba. Eta orain bai, momentua iritsi da, eta nere azterketa laizter hasiko da. Ikusi ezagun, zemuti Joan. Baina ikasi, nola egiten dan, gazta suflea. Lehen da bizi, bexamela egiteko gurina eta irina kozinatu. Ondoren, esnea gehitu eta bueltak emanez kozinatzen jarraitu. Bero dagoela, gazta nahastu eta ondoren gorringoa gehitu. Bestetik, zuringoak ondo arrotu eta nahasketari gehitu. Amaitzeko, katilua gurinarekin ondo igurtzi, nahasketarekin bete eta 180 gradutara 12 minutuz laberatu. Beraz, ikusi dezue, errezetak ez dakala inongo misteriorik, ez dakela teknika handirik, baino bere gauza badauke, ikusi dezagun gero labetikan ateratzen denean, ea ondo igo dan, ala ez. Horretarako, egin behar dut bexamel bat, baino bitartean, egingo dana izango da, ja, zuringoak arrotu. Ze bere denbora da maki, eta egingo dana da, gure makinan arrotu. Hemen atzian daukat, beraz, arrotzen dikoan bitartean, etorriko naiz, itzuliko naiz, eta bexamelarekin hasiko naiz. Bai, gaur, suflea, txorienen behin indegu eta suflea daukan misterioa ero da, azkenean sufle, zen nahi duzan, frantzesko sufler putzero altzatzeetik dator, eta hori da, ez? Eiten dana da, holako bexamel bat, zein bexamel honi gero normalean gruyer, emental gazta botatzen zea izkion, gaztan adenean, noski? Eta arrautzak gorringoa gehitzen zaizkio. Zuringoak arrotu, eta honekin behar duena labean sartzean altzatu egiten da gorantza. Karo, suflea prozedura badauka. Hau da, zerbitzatzen danean normalean sarrerako moduan juten da, sarrerako hotzak lehenengo, eta gero sarrerako beroa, bigarrenak etorri baino lehen, hau izaten da suflea ateratzen da normalean. Sarrera bero bat bezala. Eta zer dauka? Segitun jan behar da. Hau da, abisua ematen dute, orain suflea aterako dugu. Etortzen dira zerbitzariak, bakoitzari normalean orako katilu txikietan ekartzen dira, bakoitzei berea, eta ikusten da hor altzatuta hola, ez? Gainekalde holan pixkat kurruskari, eta honek ez dauka hemen hasi kontatzen da, Armin, ze partidu atzokoa. Ez da izan, ez. Hoi dijo ageisten. Berantza, suflea janin behar da. Momentuko zerbait. Tempura bezala esien lehen esan, bueno, atzo izen genduen, ez da? Ezin da utzi zepikundu iten da. Hori da. Ba, kasu honetan gertatzen dena da, jetxe egiten dela. Eta honek dauka prozedura bat iten dena lehenko goiararekin, erdian zulotxo bat, eta horrekin tximini antzeko bat iten dio, kepiskat ateatzen da, eta bere usaia, bere lurruntzen gaitu lehenko bere aromakin, ez? Hor, badaude gero, sufle sofistikagoa batzuk, zeintzuk saltza, boilur saltza bat, edo boilur pixka bat, erdian bota aldiozula. Orduan gero, nahasi, eta lortu behar duzu, holan, bazkenean jartzen duzuna da, holako bexamel airetzu bat, ez? Hau, 18. mendean hasi ziren sukaldaritza frantziarrean, bakizu oso garrantzi handia ematen zitzaion, etortzen zirenean beste herrialdetako erregeak, ero konteak, ero bizitatzen, zure sukaldaria zeneukan, eta honek zerbait berri atera behar zuen, ez? Eta hor, ateratzea zerbait momentuan badauka bere marketinga, ez? Ezin da, ez hau segituan jan behar da, hemen oin politikak eta alde batera utzi, eta suflea jan behar da, ez? Orduan, badauka bere misterioa eta hori, berez bexamel bada, esan dago, Bexamelarekin hori da. Eta arraut, ez dauka inongo misteriorik. Nik ustanka baina, ez dauka inongo misteriorik elikagaiak, osagaiak. Gero egia da teknikak, naiz eta errex egiten dan, gero esaten duzu, nahi ondo atera zait, zuri gaizki, zergatik, igual, gauza oso gutxiekin, txikiekin, asko aldatu daiteke errezetak. Guk hemen txorianen behin genuen, txorianen zer daukagu, guk badakizuk gero ikusten duzu hor argazkia, irudia, ez? Platerarena, eta hori iten dugu gero, hor atzekalde hortan iten dugu, eta hemen, karo, egiten da momentutik, ara atzekaldera eramaten dugunera, grabatzen jartzen dugunera arte eta hori, suflea ikusten da, ateratzen da holan poli-politia holan altzauta, eta ero pixkanaka, berantza doa, eta grabatzen azte zanerako behian dago. Eta orduan, suflea,
ez da ja suflea. Eta gaur egun famatu dira, txokolate sufleak, pistatxoan oso goxua da, baina famatuena, ezagunena, gazta suflea, eta esan dago, normalean horrelako, beraiek asmatu zutenez, gruyer bat ementala izaten da normalean, bi gazta horiek izaten dira gehien erabiltzen direnak, eta esan dago, bexamel bat oso krematxua, zegatik, arrautza gorringoa bota dizkigula, lehen nik egin dietoan errezetan bezala, eta gero zuringoak, egiten direna zuringoak arrotu, eta horrek poliki esaten dana, goitik bera ondo nazi, aldan gutxien geisteko, eta labera sartu. Hori da. Eta gertatzen dana da oso fuerta ez balin bazara nahazten, arrotu duzun zuringo hori eta dauken haize guzti hori jetxi egin daitekeela. Musak egiterako garaian eta horrela, esne gaina arrotzen dugunean eta horrela, gero nahazten dugunean ganaxarekin edo beste edo zer gauzarekin, emeki poliki nahaztu behar da horretarako, ez gesteko. Abitu, bago zertaz dugu nintzen programontan? Bakizu txorien ez daugula inunko sekretorik eta sufleta. Gauza gutxi gelituko zezio hitzeiteko, ez da? Bai, putze iteaz hitze egin dugun ontan, kandela putze egin. Noz hitzen dio putze armintzek bere kandelei? Iraiak amaseiak. Iraiak amaseikoa? Bi egun ni baino berandu hau, Ostra, epa. Bueno, bakizu, putze itean ez dala gaur egungo zerbait, hau graziarrak ja dagoeneko beraien jainkoei eta babesat eskatzeko zua pizten zuten, eta ero, ke hori, zu horrek ematen duen ke hori, zelura juten zen, eta horrekin zure desioak gora juten zen. Gaur egun ere badauka pixkat berez hortik dator, zuk putze iten dizunean kandela batik, gero, itzali iten duzu, eta hortik ke pixkat, ez? Eta ez lehizu, pentsatu zazu desio bat. Hor, gaina, urtero desio berdin eskatu behar da, ero urtetik urtero aldatu behar da? Igual, noizbait eskatu dezu desio bat, eta ja horren urterako ja igual bete da, eta horra aldatu egin behar. Eta espada berriro eskatu behar da. Igual. Hor, zu putze egiten duzunean, hor kea gorantza doa. Orduan, zure eskatutako desio hori, hor dauden, jainkoei, espirituek, jasoko dute, WhatsAppik eta ez daukat, ke bidez jasotzen dute hori bakarrik, eta horiek gero, iristen bazai, haize handirik espadago, eta espadukea haizeak erabat ez da ginoe, iritsiko zaie, eta agian beteko dizute. Nik eskatu dudanean, beti, haizea ingo du, zein ez dira betetzen, baina, zue bada espada, zeik eskatzen, eta ospatzen, detzeak ospatzen. Eskatzeagatik ez da, ez da eratuko hemen eskatu gabe. Ni hemen ikusten dezu, ja errezetarekin aurrera nijoa egin den ere bexamela, urtu da gazta guztia, eta kanpoan, sua itzalita, gorringoa ere bota diot. Hemen geratu zaigu, ikusten duzuen bezala tekstura leun bat, krematxua, horrela geratu behar du, eta prest. Orduan, orain ikusiko dut, arrotuta dagoen gure zuringoa, hasieran jarri deten zuringoa, prest dagoela, ingo detena da, atera, eta nahaztu. Arminz, kontatu behar dizuela, nik ez dakit luken gure gidoilaria erdi trastornatuta geratu zen iasko argia juntzanean da hori, ez dakit, eskatu zigun ingen duen froga hori, kandelatxo hori, mandarina pusketarekin eta oin akarra digu, erremolatxa kandela bat jangarria. Hau da, nola egiten da? Zuk hartzen duzu, eta urtu egiten duzu gurina. Gurin horri, gero botatzen dizu, erremolatza hautza, nahasi egiten duzu, eta daukazu gurin bat, erremolatza zapore daukana. Hartzen duzu kandela baten metxa, sartzen duzu poto batian, eta betetzen duzu gurin gorri horrekin. Oskaiura sartu, eta zer egiten duzu? Gero hartu, zua eman, metxa horri, eta funtzionatzen du? Bai, hombre, metxa da. Kontua da, gurina daukazula azpian, erremolatxa zaporekoa, eta pixkanaka gurin hori doa urtzen, zuk hartzen duzu labanarekin, eta hogitan igurtzitezu, eta ero janiten duzu. Oso romantikoa da, hau da. Zauz, zure bela jaten, zuk egindako bela jaten, eta, horrelako ideia, gero beste atekarri dit baita, bialdu digu, edalotxi batean. Sartzen duzula, arrozpilea bat olat. Gero ura, arroza onaino, ura onaino. Gero olako geruza bat, oliba olioa. Hor erdian sartu olako metxa lodi bat, arrozean sartuta, zu eman, eta egunak irauten omen ditu zu horrek, txupatzen oliotik, eta
Nik ez dakit, a ber, Luken, lasai. Ez da, agian jungo da berriro. Kandela gure etxean gustatuko linternak zaizkio. ibiltzen jugu, kandela betikoak. Betiko kandelak, horrek, hartut, eros. Bueno, Orbitz. Bueno, kandelak alde batera utzita, nik hemen txeia nere masa edo nere suflearen orea ia prest dauket. Bai? Nahi detena da zuringo guztia ondo nahastea. Nik olakotan batzutan ni badakit esaten dute, hor katu mingainarekin behar da. Batzutan ez dut aguantzan eta alaska sartzen dira. Eta alaskarekin fenomeno nazten da dana. Gero pixkat hori da. Hori dago txarra. Kasu honetan nola sufle bat egin behar dugun eta badakigu suflea eta itzen dugu, Oso kontu handirekin ibili behar dela, bueno, hemen kontuz pixka batekin ibili behar dugu. Eta baina egingo datena izango da, hemen dazkadan katilutxoak, aterako ditut, igurtziko ditut oliba olioarekin, bai, hor gurina, oliba olioa, ekilore olio bat, koipe bat behar dute, bai, batzuk nahi izan ezkero botaldiozu baita irina, baina hemen ez dugu nahi gero moldetik atera. Suflea bertan jaten da, eta hor badaude bideo batzuk ero golan, zeintzuk labe barruan badaude kamaratzu bereziak, ero nik ez da nola iten dute, baina labetik barruan ikusten dana suflea nola altzatzen den, eta hori, 10 minutuan, 12 minutu uste izan behar izaten dola, eta ikusten dozuan, nola altzatzen den, zerbitzatzen dizute, jan segituan, eta... orain, koiara bat ateratzen bali medidazu, mesedez? Bai, txon, handi bat, bestela igual. Venga, ja prest daukagu gure orea, bai, mimo askokin ibili behar dan zerbait da, eta lista. Eta orain bai. Ingo detena izango da. Labea ze temperatura zen 180, Orbitz? Bai, 180 eta 12 minutu. Vale. Ikusiko dut 12 minututan zer moduz di joan, eta segun hori, ateako dut, edo ez, baina berez 12 minutu, errezeta dira 12 minutu. Bai, hor badakizue labea haizearekin erabili, ero goitik eta betik, 20 graduko aldea dago. Hau da, 180 izaten bada honekin, goitik eta betik beroa, 160 haizearekin, 20 gradu gutxio. Beti haizearekin egiten duzuenean zerbait, normalean izaten dira, labe normalean baino, 20 gradu gutxiago. Hori kontutan izan. Berazuek etxo inoz, hauek labera sartuko ditut, eta ikusi dezagun, dena ondo ateratzen den. Venga. Hau, lantaldekoa dire emozionatuta ondo atera delako, baina esan duguna, hau ja jan behar da, vale. Lagunok, aurkeztu, suflea, gazta. Hemen txen nire, gazta, suflea. Ja, ikusten da, hau, nola doan berantza. Bueno, berez, hemen zuloa iten da, hor, oin usai atara zaigu, bexamela, ze ondo saltzen duen. Eta honek erretzen duena ontziak. Bai, ontzia ez ikutu, Ze fina geratzen da, oso airetsuak, suabea, gaztan zaporea noski, baina kremoso da, bexamela beraz oso krematxua da. Eta ez diot gatzik bota, Ja gaztak dauken gatzarekin eta horrela, nahikoa da. Igual, gustatu bat zaizue gatz gehiorekin, bota dezakezu, Baina nik daukeren gatzarekin nahikoa iruditu zaiz. Eta hemen ikusten duzu, Honaino zegoen, da pizkanaka berantza da, baina horrela inberdu, sufle batek, ez dago gaizkin da. Hau beti gertatzen da, eta intzazu etxean, froga mesedez. Oso gozu dago. Lagunok, hau esan da. Beste izan da,